Oreka IT eraldaketa digitalera dedikatuta dagoen enpresa bat da. Guk egiten duguna da teknologiaren ezarpenarekin azkenean enpresen negozio prozesuak hobetu. Batez ere dituen ezagupenak noski, teknikoak, zer ikasi duen, ze gaitasun daukan, baina batez ere berak nola garatu nahi duen bere ibilbide profesionala. Ta guk azkenean bilatzen duguna da epe luzera gurekin harreman profesional bat izan nahi dituzten pertsonak. Esparru ezberdinetatik ekartzen dugu jendea, ekartzen dugu batez ere informatika arlotik informatika ikasketak izan dituzten gazteak, baina baita ere enpresa mundukoak, enpresaritza eta antzeko karrera bat egin ahal izan dutenak, baita ere ingenieritzetan bilatzen ditugu, adibidez enpresen antolakuntzan ingenieriak bilatzen ditugu, eta analitika eta holako prozesuetan aritzeko matematika eta antzeko ikasketak dituztenak. Badago errotazio tasa oso handia aholkularitza informatikoan, 26%koa okerrez banago. Orekan zorionez 10% inguruan gabiltza, beraz asko hobeto, baino gaur egun eraldaketa digitalerako adituak diren pertsonen eskaria oso altua da. Eta adibidez datu bat ematearren, enpresa honetan 5 urtetan gutxi gora bera bikoiztu egin dugu gure tamaina. Eta 50 pertsona izatetik 60 baino gehiagora izatera pasagara. Bueno, lehenbizi, iristen diren kurrikulum guztien azterketa bat egiten dugu. Hor, ezagupen teknikoen eta esperientzien balorazio bat egiten dugu. Gero, hautatutako pertsonak elkarrizketa batera deitzen ditugu, eta elkarrizketa horretan saiatzen gara nolakoak diren jakiten, ze asmo dituzten etorkizunera begira. Pentsatzen dugu nola moldatuko ziren gure artean, gure lankide bezala, eta lehenengo elkarrizketa hori gainditzen dutenekin, egiten duguna da, bigarren elkarrizketa teknikoago bat, eta hor, ezagupen teknikoak neurtzen ditugu, baita ere hizkuntzetan nola moldatzen diren, guretzako oso garrantzitsuak dira ingelesa zein euskera jakitea, eta hori ja gainditzen dutenak barrura. Plantillaren 44% inguru emakumezkoak osatzen dute, eta zentzu horretan ez dago inongo desberdintasunik, ez? Emakume zein gizonen artean orekan. Behin gogoratzen dut, pertsona bat nola etorri zitzaidan ez, Segismundo toxikomano zegoen kamiseta batekin, hol beltz beltza eta ondo egin zuen elkarrizketa eta gainera kontratatu genuen, ez? Beste behin, bati beti galdetzen diozu, zer dakizu orekari buruz eta ez, eta batek esan zen, webunean ikusi dudana. Eta zer ikusi duzu webunean, eta nahiko webun itxusia eta satarra daukazuela. Hori ere kontratatu nuen.